Orain, Europako hauteskunde zikloa amaitu denez, eta denboraldi batean gehiago egotea aurreikusten ez denez, gai horri buruzko zenbait kontu berrikusteko unea dela uste dugu. Eta hala proposatu dugu azken osoko bilkura. Alde batetik, hauteskunde mahaien zozketa egiten den osoko bilkuraren formatua aldatzea proposatzen dugu. Gaur egun, zinegotzi guztiei deitzen digute, eta horrek dietetan dakarren gastuarekin. Jakin badakigu, zinegotzi guztiak egotea ez dela beharrezkoa, eta horregatik, uste dugu nahikoa dela alderdi politiko bakoitzeko ordezkari batek parte hartzea. Aurrezten dena, asko ez bada ere, beste helburu batzuetarako erabili daitekeen dirua da. Bestetik, hauteskunde mahaien banaketa berrikustea proposatzen dugu. Izan ere, bizilagun batzuk kexu dira behar baino joan da etorri luzeagoak eta zailagoak egin behar dituztelako. Aldaketa txiki batzuekin pertsona horien egoera erraztu genezake.